As we undress, I lay it down and hold you so tight. Zapore baez oso ona. Karo, pelikula guk egin genuenean, egin dugunean, beti Euskal Herritik kanpo, osea, gure gatazkari buruzko galdera, ez dakit nola esan, basikoenak, beti ba, Euskal Herritik kanpo egiten dira, batez ere ez. Eta ez da Madrileko jendearentzat bakarrik, baizik eta estatu mailan jendearentzat bai Frantzian ere, ez? Baita estatu frantsesean ere, ba gustatuko litzaiguke gatazkari buruz beste ikuspuntu batetik hitz egitea eta bai munduan ere. Bueno, ez gaude oso posik, ba banatzaileek ez dute pelikula ikusi nahi iaia, bueno, Madrilen areto bakarran dago, Bartzelonan bi aretoetan. Baina gero ez Sevillan, ez Valentzian, ez Zaragozan, ez Madrilen beste aretoetan, ba ez dute pelikula jarri izan nahi. Bueno, horrek baita ere, ba, adierazgarria da, ez? Zer nolako, ba, pelikula honek tabuak apurtu nahi ditu, baina aldi berean tabu horiek gure kontra doazte, nola baita ez. Eta hori ba, bueno, adierazgarria da. All I want is your silver.